Lehenengo, kaixo, zer moduz? Pasando. Eta ez du esnatzen. Ez du esnatzen. Lehenengo, besoa hartu eta mina egiten, edo hemen. Eta ez badu ezer egin, lehenengo burua altzatu eta ea arnaz hartzen ari den edo ez? Eta zenbat denbora? 10 bat zen. Eta arnaza ez badu hartzen, gero kamisetak kendu. Eta zuzen 30. Eskuak beti ez altxatu, beti ez du erran. Puntu berdina. Amabi eta bar, 30 arte. Gero ya zuzen. Igo egin da? Zer? Igo egin da? Berriro. Eta bar. Noiz arte negozia hablamos. Ni nekatu arte, ez gero Bai, aguante. Zuek nekatu arte eta bestela? Bestela, ambulantzia iritsi. Ez da zuen ambulantzia. Anda! Ambulantzia iritsi behar dut. Hala, lehen beti gertatzea, lehenengo astezea oso motibatua badakitzi marran eta eta astezea hartu iketzea erraxena dela. Deitu bat bi, ez du, hemen problema bat gaula, bale? Beti gertatzea. Ambulantzia deitu bai. Hala ere oso ondo, txalo.